5 urte igaro dira Zaldibarko zabortegia kraskatu eta amildu zenetik. Ordutik lerroburu asko hartu ditu gaiak, horiek gogorarazteko hona hemen auziaren kronologia. Eusko Jaurlaritzako teknikariek zabortegian 23 irregulartasun aurkitu zituzten 2019an, eta handik urtebetera, 2020ko otsailaren 6an, zabortegia amildu egin zen. Nabarmentzekoa da Joakin Beltranek 3 egun lehenago Berter Recycling enpresario hartarazi ziola pitzadura handiak zeudela bertan. Enpresak hori baieztatu zuen, baina ez zuen jarduera geldiarazi. Hain justu hondakinen azpian harrapatuta geratu zen Beltran bera, baita Alberto Sololuze ere. Sololuzeren gorpuzkiak soilik aurkitu dituzte. Hurrengo hilabeteetan egoerak okerrera egin zuen. Lur mugimenduetan amiantoa azaleratu zen, suteak izan ziren, dioxinengatik kalean kirolik ez egitea gomendatu zuten inguruko herrietan, eta A8 autobidearen parte bat itxita egon zen. Horrez gain, hondamendia igaro eta urtebetera, Berter Recyclingeko arduradunek Beltranen eta Sololuzeren heriotzaren erantzunkizuna aitortu zuten. Herritarrak hainbatetan irten dira kalera, erantzukizuna har dezatela eskatzeko eta babes neurriak exigitzeko. Bide batez, igande eguerdien elkartuko dira Sololuze eta Beltran oroitzeko. Eusko Jaurlaritzak egin ditu zabortegia egonkortzeko eta zigilatzeko lanak. Berter Recycling enpresak egin behar zituen lan horiek, ura baita zabortegiaren enpresa kudeatzailea, baina likidazio prozesuan da 2021ko urriaz geroztik. Hala, Jaurlaritzak ziurtatu duenez, 30 milioi euro baino handiagoa da enpresak duen zorra. Bada beste auzibide bat ingurumen delituekin eta horietatik eratorri daitezken delituekin lotutakoa, baina instrukzio fasean dago oraindik ere epaiketako egunik gabe. Nola nahi ere, ikerketek aurrera jarraitu dute eta txostenek frogatu dute zabortegiak ez zuela egonkortasun nahikorik. Ikerketaren fasea ixteko falta diren lanen artean dago fiskaltzaren ingurumen alorreko talde teknikoaren txostena. Zabortegia zergatik amildu zen aztertuko du eta zabortegiak izan duen bilakaerari erreparatuko dio. Iazko abuztuan Jaurlaritzak amaitutzat eman zituen zabortegia behin-behinean zigilatzeko lanak. 5 urteren ondoren, justiziaren zain daude oraindik ere.